txorinetar maitiak hemen gauz egun bakixau, bi errezeta oso gozokin, bueno, igual iruta dana ekartzen datzut. Bai, Nik hau, aukar aukeratu dutena oso azkarra da, eta igual irugarren batera ekartzen datzut. Bikain. Jatea bada, beti ondo. Gure nauen, zigorrei galdetzia, abesteko prest etorri zara? Bai, bakizu abesten, Joaquín Sabinan abestiri bakizu? Ez da que Joaquín Sabinan ez. Nos dieron las 9 y las 11 y hori de Joaquín Sabina da? Hori de Joaquín Sabina da. Hori dakit bakarrik. Osa, entzunda hori... Eta tiramisu de limon? Tiramisu de limon hori ez da existitzen. Tiramisu de limon, helado de aguardiente... Ez dakit zure bestixa? Bueno, abesti da, Joaquín Sabina da. Eta ona da, oso ona. Gero sartuko naiz. Oso ona da. Eta Spotify. Bueno, badago abesti bat, tiramisu de limon, Joaquín Sabinana, eta guk limoian ordez mandarina jarriko. Orduan ingo bolako sasi tiramisu bat, mandarinakin. Ze berez ez dauka kaferik, ez dauka kakao hautxik, beraz izango zen muntaia bai tiramisuana, baina, bueno... Osea, tiramisuarekin berdina daukana, arrautzak mascarponea, eta gero... Saboiardi gaietatxuak, eta gero muntaia joaten dana krema, eta gero, holan, kontakotzu zelan ingoten, ze bai, bitxia da eta gozua. Lehengo ingo suringuak arrotu eta gorde. Bestalde, gorringuak azukrekin irabiatu krematxu bihurtu arte eta gorde ingu bai. Gorringuak mascarponeakin nahasi, laranja likoria bota eta gutxinaka suringo arrotuekin nahasiko. Eta gero, mandarinak sukutu, suko horretan bizkotxoak busti eta tiramisuan muntaia hasiko gara geruza desberdinak osatuz, bizkotxo bustixak, mascarpone krema eta hori gordeko 2 orduz. Gero, zerbitzetu baino lehen, gaieta birrindua jarriko gainetik, mugurdixa eta mandarina zatitxo batzuk. Kakaoan beharrean gaietak eraman goitxo gainean. Hori da. Orduan, bueno, joengo gara gutxinaka, holaxe eitzen. Hemen nik, bi gopor hartu ditut, bi kristalesko gopor, baten jarriko ditut zuringuak eta beste baten gorringuak. Eta hor joengo gara, bi nazketak itzen eta gero bixak nazten. Bueno, ezer baino lehen, hanek idatzi digu, lehengoan egin duen hemen, ez da izo nola egin duen pijiliko eltzekari moderno hori eta... Bueno, nik plater bat muntatu nuen, da Patrick beste bat, eta gaina esan gizuen, zein gustatzen zaizue gehiago? Hane kasualidades da zigorren kuadriako, Baina, bueno. Nik hane hau ez dut, hau ez. Gure kuadrian dana bakerra gara, izatez, guk ez dago. Eta mutile, guraso kuadrian hanerik ez dago. Ziur ezet. Bueno, zigorrena itxura hobeagoa dauka. Inginun, vigiliko eltzekari inginunean, holan, inginun, bi proposamen, holan, platera paintzeko. 1.000 euro jokatu ganituen gainera. Bai, eta, hanek ez dauz zigorrena hobeto. Igual zigorrek egin zauen email bat faltsua, ane@gmail.com, eta bidali zauen berak. Baina, nahi bador zuen oiz bat joel, zinez dautzu da zuria polipolizazioan benetan. Ze galtze txarra dugaten batzuk, Hori, ni horri biltzen nahi nire zeme edita erakusten ez, parte hartzea da garrantzitsuena, Patrizia... Bakizu ni brometan nabiela, zigor da, zuria oso politxa geratu zen. Beraz, holako imeia guztetan jasotzia, eta ilusio itxen dozko zuek idaztia guri, beraz hemen behian usten dutzuegu, txoriene abildua eitb.eus, eta irakurtzeko desietan egongo. Hori da. Eta, horrelako tiramisurik ikusi alduzu inoiz? Zau, benetan, egia da zerbait, sasi tiramisua. Azkenean, gu tiramisua besta, orduan tiramisua ez digu, deitxo. Sasi tiramisua ditu, eta Patrek esan duena. Izango dana, azkenean, oinarrian bai geruzaka jongo da, mascarponea telebiliko, baina benetako tiramisua ez dugu egingo, eta, hemen egin genuen gogoratu dala, azkenean, 1950 hamarkadan asmatutako postre bat izan zala, eta lehen garri bat, esaten dute hor, oso purista direna, berez mascarponea ez lukeela eraman beharko. Ez da zega ez da botatzen zaren edo? Hor dago, Milaneko toula jatetxean 5 osaiekin egiten dute. Kontauko ez da zu, hau arrotzen duten bitartean, zarata inbiot, beraz, apur bat, tonua igo. Bai, hori da. Zeintzu dira 5 osaia? Arrautzak, azukrea, gaietak, bizkotxoak, kafea eta kakaoa. Bai, esne gainak, gazta botatzean eta, gero bai, azkenean nik ezagutzen dituan errezeta guztiak denak mascarponearekin dira, astura egiten dutela. Dala pisutsua, baina berez, hor
Orduan, bueno, beti bezala, Patri, rezeta guztiekin, batzuk esango, dena beto da, bezagit. Hau gehitu bezkendu beste batzuk, gustokoa, egia da nik mascarponearekin egiten dut, eta pila gustatzen zait, tiramisua, gehiago esango izuet. Aurtengo eta iazko bukaerako kuadrilla laguntaldeko afari baskari guztietan, holan 15-20 lagun batu garena, danei mascarponea prestatu diet, eta gehiago da gainera... Tiramisua. Tiramisu, parkatu, mascarponearekin. Bai. Eta beraiek jartzen ditu, kuadrillakoak egia da, jartzen ditu beraiek eiken errezeta hau segia da. Behin osagaiak eta neurtuta eta erreza da. Eta ero ilusio egiten diedanek, ze gaina zago, ze una tiramisua. Mira bat errezeta bat italiarra dana, eta ia da oso goxua eratzen dela horrekin, eta gero beraien moduan hartzen dute, eskenik egin dut eta ez da izet, gero, eze ona atara jaten, esaten da, bez? Hori da. Atzo, hori bakizu ze pasatzen, nik aukitzen ondo xien behin, igual, lehengunean inauen pasta entzalada bat, ez? Eta naukan goizetik goiz, pasta egozin nauen, da hola naukan tapertxo baten gorde, eta tomatiak bebai, initxun erre laban, eta naukan osagai guztixek prestatuta. Eta gero, nire zenarrak prestatu zauen, hain zauen, hori, ez? Ni gimnasiora jo nintzen, da berak prestatu zuen. Da esan ustan, ze ona atara jaten gaur entzala dietan, igual, montil zein Josu, osagai danak hartuta da hor nazto. Da bera, zure lagunetako berdina, baina eurak sentitzen die, kozina doela, orduan, zorionak. Azkenean, errezeta beraiekin duten, nik esan indiet, eta gero egia da, askok etxeratu induten errezeta hori, ze, beraiek egin dute, ni bakarrik esan di neurria jarri izkiet, beti osaiak hauek dira, eta horrela imarra, zujun hau egiten. Eta ero muntaketa, erreza jartzen ditu gaina guk egiten du, 15-20 katilu, egiten ditu banakoak, katiluetan, eta txokoetan da hori, da venga. Azpian gaieta, ni gaine olako gaietak ikustetik. Kafe pixka bat, atzetik kafia botaten. Gero mascarpone krema egiten duguna. Gero berriro gaieta, kafea, mascarpone krema eta kakaoa gainetik. Oskailuan 2 orduz albada, eta bestela 6 jaten ditugu. Bai. Eta hori ez da sobratzen. Nik normalian bebai tiramisua itxen dut, tradizionala dana, eta itxen dutena da zuringo barik. Hemen uste dut, txorienen einauela, enaz akordatzen, isa urte bat daroiet hemen erreztapia, da enaz akordatzen. Baina bai, bakarrik erabiltzen ditut gorringuak, ere itxot kafiana. Baina egisa dau, mandarineekin eta holan fruta tiramisu hau, umiendako eta oso ona dela, ze umien normalien kafia ez jakego asko gustaten edo. Igual fuerte gisa da, ez, ume geixen ontzako. Eta orduan, Betxo, nik ezagutu duten umiek, honek mandarinak, mugurdiak, sartuzik azkenean, laranja bebai, sasoikua, eta oso ondo geratzen da. Ze, gaietatxuak bustiko itxugu mandarina sukuan, kafian biharrian. Orduan, askoz be, xua biagoa geratzen da. Guk kafian egiten dugu, umei eta etortzen dienean, baina egun hortan egia da, deskafeinatuakin. Hortu bat bilatzen du, eta deskafeinatuakin egiten dugu kafia. Kafe utz bat, baina deskafeinatuakin. Eta gustatzen jake? Bai, jaten. Azkenean gozoa geratzen da. Gozoa baldin badago. Esan miratzen umiendako eta gero hemen sartu da. Oixe, lingotazoa. Laranja likorea. Berez, ez dakit umiendako oso aproposa izango dan. Umiendako izeten bada, inzeike bertsio bat, laranja likore barik. Bestela, helduentzako bada, ez dago arazorik, eta jarriko zau. Eta bestela, lurrundu zazu, ukizazue denbora bat lurruntzenan, gero zue emaio zue, badakigu alkohol guztia ez diogurak enduko, baina, azkenean, padre, proportzioan zenbat alkohol jungo da umeen gana, oso gutxi. Bai, oso gutxi. Padre, oso gutxi. Gainera, bitu, ez gainera honen erdisa botautzaz, ze, bakarrik, koiara datxo bat. Baina emangotza hori naranjan saporia eta puntu hori, ze azkenen kafia botatzen dutasunean, izeten da tiramisua fuertetxua. Orduan, hau laranja ezuku, ez igual izango zen freskua, baina bidegu puntu txori, ez, igotzeko. Orduan, laranja likoria oso ondo doia. Hemen txaukau, gorringuak krematxo daukau, zuringuak arrotuta. Eta ontxe ingo duguna da, mascarponea gutxinaka, gorringuekin, likorearekin eta azukreakin nahasi. Oso, no? Bai. Bale, tiramisuarekin jarraituz, azkenean, mila beratzen, ze garrantzi daukan jakin dezazuen, 2013 urtean, parkatu, New Yorkeko, 6. nazioarteko sukaldaritza lehiaketan eror, izan zen tiramisua holan plater ofizial bezala deklaratu zuten, urte berdinean,
nazioarteko nazioarteko estazioa dagoena gure gainean da biena. Horre baitzen da bat tiramisua. Hor zegoen, nola da, italiar astronauta bat, eta harrek eskatu zuen kapritxo moduan, urte betetzea zelako ero bialtzeko zerbait, eta bialdo zioten tiramisua desidratatuta. Nik ez dakit hori gero nola izango da, tiramisua desidratatuta geroan igual, han espazioan hori desidratatuta azkenean da bakarri, ez okupatzeko, pixu gutxio izateko, eta toki gutxio, orduan likidoa gehituko diote, eta zingo, orduan tiramisua bihurtuko da bapatean. Gaietak eta, izango da igual, gaieta lehorrekin eta da gero esnia gehitzu da, ez dakit. Ura berez orduan. Bueno, Luca Parmigiano nantzeko da, Parmigiano erosan bere abizena, bera kapritxo hori zeukan, eta hori bilaldu zioten. Eta, bueno, hori goimenditan da, gaur egun olako gauzak ite dituzte, behar dana da ez okupatzea, eta dena bialtzen da, desidratu da, oliofila izatuta. Hau da, ura gehitu, eta hautza batzuk bihurtzen dira, azkenean jaki batean. Zuk ez duzuna nahi da, 8.000 metrotan, ez dakit, babarrun kilo bat hemen bizkarren eramatea. Horrek ematen dizun, energia ematen dizun, babarrun zaporea izango den zerbait, pisatuko dituena, 100 gramo, eta ura botatzen diozunean, elurrura urtuta gero, horrek ematea... Eta eskatu zauen, tiramisu tradizionala eskatu zauen, nik imaginatzo baietz, ez? Bai. Betikoa. Eta, 2017an lehiaketak ere badaude, Trebison olako nazioarteko txapelketa bat antolatu zuten, eta hor, tiramisua egiten da, eta urtik aurrera urtero egiten da. Beitu. Nik hemen ja, baukat, hau, aukitzen bozue holan inja. Aukitzen bozue holako robot bat edo, eta itxen bozue, asko zuete. Baina bestela, eskuakin be, ez da utxarto. Hemen gehitxuko zau zuringoak, eta joango gara gutxinaka nasten. Arrasaten badau jatetxe bat, italiar bat, eta han itxen da bena da tiramisua nutelakin. Orduan niri hori txik ez nutelakin, ez? Kafiat, eta tiramisu tradizionala, eta gainean botatze utzie kakao hautza, eta gero orako geruza bat, ur kremakin, ur eta txokolate kremakin gainetik. Eta zen moduz? Oso, niri tradizionala gustatzen gagaio, baina, horrek ematen dotza, ez? Bai. Bueno, hemen daukagun gaurko bigarren osagai nagusiena, maskarpoenekin da, mandarinak, eta mandarinataz ez dugu sekula itzein txorienen, egia esan, zein ez zaizki gustatzen, ia da, laranjan antzekoa, baina laranja baino gozoagoa da, laranja baino azukre gehiagoka, zuritzeko oso komodo, hau da, ez dugu eramateko hortik eta ez dugu labanik ere beraman behar, bakizu zuritzeko, tita zuritzen dela. Baina bakizu, arrisku badaukala. Zein? Mandarina jaten duzun bakoitzean, ezin duzu bat bakarra jan. Jamitxuzu, ez dakit mokal, lau gozei. Biru. Nik irutik bera ez ditxo jaten. Beti jateoten nian, iru lau, mandarina nik asko guztetan jan. Eta zenbat ataldira horiek, mandarinanak? Zer haukiko bakoitzak 8? 8 eta 5 bitartean. Orduan, zenbat ataldia, matematikak, irurogei asko jota... 8 bider labo geita amabi... Hogeita amabi, irurogeita lau bitartean, ez? C vitamina ere ematen digu, laranja baino pixkat gutxio ematen digu, baina bestela onura guztiak. Badakizue, asiak izan aldituzte, orduan hor espezie ezberdina da, eta mandarina izena, uste du da, esaten da, datorrela, txino hori mandarinen kolorea, mandarin... Bai. Budista gauzazio mandarinak, txinako mandarinen erropa hori erabiltzen zuten laranja antzeko kolorea, eta hortik ete datorren. Abitu. Hortik ete datorren, hori ja ez dakit nik ezin dizuet eguneko unean ziurtatu. Baina, 3 motatakoa daude, clementinak, hibridoak eta satxumak, eta gero mota hau bakoitza, ez da zenbat bakoitza duzka beste 3 Hori bai, mandarina heltzen da, ez da aguakatea moduan, aguakatea zuk jasotzen duzu eta gero etxean heltzen da, ez? Berez, zuaitzean ez da heltzen aguakatea. Eta sagarrak zu jaso aldozu eta gero etxean daukazu eta sagarra heltzen joaten da. Mandarina ez da heltzen, zuaitzean heltzen da, eta zu berde aldera jasotzen baduzu, gero etxean naiz eta kanpoan euki, ez da helduko. Azido puntu bat izango du. Orduan bai dala frutu bat, sasoian jaso behar dala, bere puntuan, eta, egia da gero oskailuan eta irauten duela denbora. Pila bat irauten dago. Orduan,
bueno, nik uste dut alde hortatik ere interesgarria dela. Baina garrantzitsua dela jasotzea helduta dauela. Bai, da ze honak, da ze gozuak dausen puntuan dausenean, nire pila gustatzen jat. Honek ez ditugu zuritu zuritzeko bakitzu oso erresa diena, baina erditxik moztuko ditugu, bitxu, holaxe, ze, bueno, sukutu bitxugunez, holako errezagoa ataratzeko. Nik etxian ez daukaten ez olako gaiurik, sukutzeko eta, itxen dut irabiatu. Osea, zuritxu holan eskuakin eta irabiatu, ez da ese pasaten, bai, zuntzakin ta dena, barrura. Saltzen dute, ez? Gaina, ez? Badaude, ez dode zukuak eta gaur egun saltzen dituztena zuntzarekin, zuntzekape, garbian, ero. Pentsatzen mandarinan zukua. Mandarinan zukua saltzen dituzte. Bai, nik larainana ikusi, baina mandarina sekulana. Bai, mandarinana eta oso goxua da. Esango, gaina, bada, gozoagoa, beste larainana baina gozoagoa bada. Botako txau bat gehiago. Nik enekien azukre gehiago zeukatenik, baina, bueno, gozoa, eta azkenean, zer da gozoa, gaur egun dauden aplikazio hile bezalakoa, eta hemen txorienen izan genituen, kaixomaitia.com, eta, horrekin, txorienen hon zan, duela 4-5 urte, nik uste dut. Behitu, eta hemen etorri zan aplikazioa promozionatzera, eta zer ez eta inzinuten egun horretan gogoratzen zara? Bueno, gogoratzen. Arriño balandia etorri zan ona, eta egia da, baina ez goratzen ze prestatu genuen. Maitale bat, maite mintzeko, ze gozoa izan biko zen. Baina nik egia orduan, gaur egun oso entzuna dira, Tinder da horrelakoak eta, nik, inori entzun da neukan, eta hori iruditzi zitzaidan, zerbait, hola, esan da, Kaixo Maitia azkenean da aplikazioat ezagutzeko jende euskalduna, ez? Jende euskalduna hori da, eta horra aukera daukazu, baina aukera daukazu, sexu berdinekoak, heterosexualak, ero taldekako sexua nahi dutenak ere, ero harremanak, sexu esatiaz, harremana nahi dituztenak. Eta 55 urte gora badai aukitzen bozu, badauki atal berezi bat zuretzako. Helduentzako. Helduak. 55 urteko gora. Bueno, merkatua dago hor, Bai. Egia esan, zenbat eta zenbat. Normala, moda, bikotearekin guztu ez pasade, pena da, tristia da, bukatzen da nien zerbait, bukatu egin da, eta aurrera inbida, eta, Bakizu nore ezagutzen den jente pila bat, holan, komendio bezala, nik ez dut horre ezagutu, baina nire lagunak ointxe... Kontatu didate, esan didate... Nire lagunak apuntau die dantza talde baten, holan, saltza, batxata, eta holan ikesten, eta esaten dauz, bi talde. Bat, 30 urtetik berakuek dausenak, eta, nire lagunako hor barne, eta gero dau beste talde bat, eta 30-40 urte bitartien ez dau inobez. Baina gero, 40-45 urtetik gora, hor dau pila bat jende, diborziatzen dana, da jende ezagutzeko joeten dana, horra, eta bikote pila bat atretan da, hori biltzen diko kotillatzen da. Kontakutzu zela handoian da, ontsa kontako zazu kotillorik aukitzen badozu horren inguruan. Hau ja, egin ja dau. Laranjak ez, mandarinak jabe bai, sukututa. Orduan, oin txartuko ditugu, olako gaietatxuak, honek saboiardi ditzen die, hemen bustiko ditugu, da jondo gara... Kabitzen dio? Bai, hemen kabitzen die bitu. Tik. Bestela bai apurtu aldogu, Eta, ontxe, jarriko geruza bat, krema. Gero, geruza bat, gaietatxuak mandarinakin. Krema, gaietak, krema, eta oskaiura. Kontau, dantzan, Kaixo Maitian... Olakoetan, lehen nire bikoteari saltza talako asko gustatzen ze, eta berak beti komentatu izan du hori, zuk esaten duzuna, daudela, adin batek bi talde, gaztia daudena, nahi dutena ikasi dantza, eta jende heldupia, bikotea gabekoa eta bikoteakin baita, Bai. Denbora daukatela bain, eta, esaten dutela gaur egun, ariketa fisikoin behar dela, dantza, ariketa fisikoa, guk hemen esaten duguna, ez da zetan kirola egin behar, ariketa fisikoin behar da. Gerria mugitzea oso ariketa fisiko potentea da, eta, ni bikotea goratzen az, etortzen zen etxera, lertuta, paliza hartzen zuten horre, azkenian, gorputz guztiarekin muitu da, eta ordu eta pikuan dantzan, Ez da gauza erresa, ez da. Parrandan ibili zaten, gurren gunean ekatuta goten zaten horregatik bai, dantzazko inbaduzue, horregatik izaten da. Orduan esan dako, aplikazioak gaur egun hauek oso modan daude, egia da azkenean, gehien bat nik asko ikusten dut, gazte-gazteen artean, baina gero hori, bikotearen ganti, banatu diren jendea, daukate, 30 piku... Sekula, erabili duzulako aplikazio horik eta... Nire inguruan badao nire adineko jendea banatu dana,
Eta bereik esaten dute, nik oin ez dauka denborarik, parranda, ez dauka denborarik, gogorik parrandan ateatzeko, eta guk, lehen ligatzen gendun, parrandan ezautzen duzu jendea azkenean, ez? Eta, bueno, honekin, egon alzara, seme alabaekin etxean, seme alabakoian sartu, eta bilardian ligatzen ibili bikotea bilatu. Eta gainera, kaixo maitia, daukatzu hori ez, azkenean, bikotia euskalduna topatzea, ze batzundako garrantzitsua edan. Orduan, esan dagoa, hemen behin aipatu dut, eta enoa esaten berriro, baina egon alzala komunian zure beharrak egiten, da ligatzen eta berean superromantiko esan da, hemen jarria begira, eta ez da izan. Bueno, hori da, normalien kuadriak eta broma bat bidaltzen botzu WhatsApp taldera da, nik askotan be, esatot, ja, da holan egotena sofan. Hola, idazten ez, batzutan idazten duzu, da hori, telefonak hori badauka txarra, nahi dut esan, zer esan, norbaiti zerbait ero gaizki jartzea, ero norbaitekin sartzea, distantzira, telefono batek ematen dizun, horrek, eta gainera, nahi dut esan, ez duzula, horre hemen badaude, Twitterren jenteak sartzen danean beste batekin, da jende asko zer esadan, telefono baten atzetik, gaina jarri gabe nor zaren zu, ez duzu jendia zirikatzeko eta? Bai, zirikatzeko ero gurra emateko, zirikatzeko baldin bada honean, bueno, baina ja baldin bada txarrean egurra emateko. Izkuta bitxen dala horren atzian, egurra emateko da jendiakin sartzeko. Bueno, hori ez da utxarto, ez? Interneten deneixa edo, nan agiria erabiltzen basan, bitu. Jentea gehiago moztuko zan nik uste dut olakoetan. Bueno, eta ligatze kontuak, ligatzerik ez zuten izan, naiz eta ligatu, guko initzen godun gaia honetaz, Marta Plana deitzen da, ditu zioten. Marta Planana, enaukan idea ipez eta irakurri otenean pentsako gauza bat. Astakeri bat, benetan. Bai, hau izan zen, 1960 hamarkadan, Espainiako estatuak antolatu zuen zerbait, jentia, esan dezagun, engainatuta, Australiara emakumeak, neska gazteak bidali zituzten, esanez, lan ingo zutela, 2 urterako kontratu bat, 2 urtetarako bidaltzen zituzten, gaina, hemendik esaten zuten, juten zirenak gara, uste zuten, han zuaitzetatik dirua ateratzen zala. Bai, oso erresomen zala, arakotia, arrakasta izatia, eta beratza etortzea ona. Bai, eta gero bidalitzen zituzten ara, bai. Lehen gauzei zituzten atena banatu, banaka jarri zituzten, eta ze gertatzen zen, han zeudela, Espainiar estatuko gizonezkoak, bakarrik bikote gabe, eta orduan, askori zitzaien besterik geratu, beraiek esaten zutena, kaixo, bakarri nao, bai, ni ere bakarri nao, nirekin eskondu nahi duzu? Bai, azkenean, ez zeneukan norekin egon eta ez da izer, da jartzen zizuten, hemen zure bialtzen zituzten etxetara daulan eken, hemen ondoan bizi da, antza, beste zure herrialdeko beste pertsona bat. Nahi duzu ezagutu? Eta, garo, lehengotan hizkuntzarekin, juten zinenara, inglesea tutik jakin gabe, ez? Orduan, aukera norbaitekin hitz egiteko, eta ura ere bakarrik egonda, imaginatu. Hori badau dokumental bat, ez? Las mujeres del avión, edo nola ditzen da? El avión de las solteras. Jo, hori. Eta ikusten dozue, de las novias. Ikusten dozue da, benetan, tamalgarrixa, hango egoeria, ez? Beraz, bueno, hori egoten zan. Eraman zituztela, erdi, engainatuta. Benetako egi guztia kontatu gabe, eta batez ere jokatu zutela horrekin. Ara iritsi zienean, banatu zituztela denak, eta geratu ziren bapatean, holako herrialde handi batean, hizkuntza ezazagun batekin, bakarrik, eta iniz egiten dut. Hor geratzen da, ez? Hor geratzen dira gauzak ez errapikatzeko eta kontuan izateko zerako gauza pasatzen dien puntuan. Betxo, hemen gauz, azkenengo gerusakin, ez dakiten boraz, zelan goia zen, baina hau sartu bihau oskailuan 2 ordu. Hau, osteko eta gorputz hartzeko. Eta gero izango zen gaietak, ez? Hori da, eta gero holan dekorazio gisa edo izango ziren gaietak, mandarinak eta mugurdiak. Oso, no? Bai. Baitxongo du. Baitxongo du. Bueno, hori bilinaz, nire tiramisua babesten, hemen daukat aldamenekua hor behatza sartu nahian. Punta bat ateatzen da, susen jarri behar nuen ondo, holan.
Ziur baietz. Bueno, hemen txaukau gure tiramisua, gero zerbitzatuko dugu bi rasinotxo, eta ointxe ingo, goiko dekorazioa. Horretarako normalian kakao hautza botatzen da. Baina, bueno, nik oingo honetan birrinduko ditut galleta batzuk, honek saltze dituzte kanelaskoak. Olakoak, baina, bueno, edozin galleta, etxian eukitzen bozu honek betiko lan borobilak bai. Horrek, ondo. Mandarina bat jarri behar dizu baita taletan? Mandarina bat, bai. Nahi zuritzen? Ez da zai, mutil. Denbora baukauta. Bueno, baina bat zuritzen juna naiz. Jateko nahi dozu. Ez, nahi nuen jakin, atalena. Atalena, ber. Bale, azaltzeko. Aize, egia da, zuk irakurrite ditugu gauzak. Kontau. Sortzitik 15 esan dugu. Zazpido 16 aukitzen badau. Ni oin, hola, behira nabil. Hemendik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Egisa zan. Baina, 15, pila bat ditu zaizkit. Bai, igual, txikixauak edo, ez dakit, nik 15 geixegi pentsatzen jate. Baina, bueno, egongo da igual, kasuren bat da jarri daue. Bueno, bada espada jarriko. Bai. Ez, eta erolen esan duna, barietatea daude, gero, hor Clementinak eta antiagoa dira, ez? Eta horbe, gero pereizten dira, horbe, bueno, ez ditut ez, ekarri, pila bat dira eskenean. Baina batzuk asala itxatxiagoa daukatenak, asala lodiagoa daukatenak, eta hori. Kontua da... Dana gozuak. Dana gozua, gaina, mendira eramateko, komodua ez duzulako bilduta eraman behar ezer, baina mesedez. Mandarin atalak ez bota, mendian. Hartu jasota, behian jaso. Naiz eta, biodegradablea diren. Batzuk esaten daue, ez? Biodegradablea dira ikusteko. Aitzaki horrekin batzuk biodegradablea dana eta ez dana, eta dana botatzen daue. Eta eskenien, plastikozko poltza da, biodegradablea, igual 20 urtetan edo izango da, baina... 1000 urte. 1000 urtetan, edo, bueno, baina frutak bai bere denbora bila da orduan bai. Ez kutsatu da eruizu. Bai, mendire eraman badugu banana bat. Ez, banana beteta dauren pixua dauka. Utzi, pixu gutxi dauka, ja. Azal hori hartu, eta gero bueltan, eta erosakarrontzira bota zazue. Organikoan, mesedez, alba da. Eta baina basoan, egia da, ikusten dituzu, eta bai, desegingo da, eta hori, baina oso desatxegina dira, ikustean atalakan, mandarina atalak, banana atalak, eta, bueno, zer esanik ez, papela. Pixalekuak, gaina ikusten da, bila da, pixaleku ofiziala. Benetan, jendiak ez dauka lotzaik. Betu, lehen esan dozuna gainera mandarinena, ez, bere asalian dator orduan, eramateko, motxilan da eramateko oso erosua da. Lehen gogunean ikusi nauen, niko izaten nahen, hau da tontakeri bat. Eta lehen gogunean ikusi nauen, olako zan taper berezi bat, banana forman, da zan horixa, da zan banana eruateko, da, banana bakarra gainera erueteko olako ontzi bat, taper bat. Dena izan, baina, bananak auka bere azala da, hori bebai edo zin lekutan erabilizeik, ez? Ez dakit, pentsau jaten apur bat, bueno, arrarua. Zentzurik ez daukana. Bai. Guk eskolan bai, gure eskolan bultzatu gendu niaz, eta ume guztiak eramaten dute, hemenik aurrea, ogitartekoa, gurasoek eramaten dute arratzaldean ogitartekoa, horrako funda berezi batzu daude, ogitartekoa eramateko. Ez erabiltzeko, aluminio papela, film plastikoa da. Etxian badauzka, dala, erlien zerak inen ja? Ez, hau telaskoa dira. Telaskoa, geruza badaukate, barren aldean, esan dezagun, ogitartekoarekin kontaktuan jungo dan geruza plastikoa da, gero garbitu alduzuna, eta horrela eman alduzu, nahi duzuna, gaina eskolan ingen du nolako bainien sokukin bat, umei, ideiak emanez, hor barruan zer eraman zuten. Ez bakarrik ogitartekoa, fruta eraman alzutela, fruta bilduta eraman alda, eraman aldituzte txigorki hauek hartuanak eta rosanak eta olakoak eraman aldituzte, gauzapia, baina kontua da ekiditea aldala, aluminio papera eta plastikoa. Naiz eta gero berziklatu, ez badugu sortzen, hobeto da. Eta horiek oso komodoa dira, eta gaur egon, gero eta eskolak gehiagotan ari dira olako gauzak bultzatzen pixkate umeak eramateko eta konsientzatzeko, aldan, sabor gutxien egin behar dugula, ez? Bai, garrantzitsua da. Zer polita? Bai, eskerrak hitz egiten zuzera, zenik mugurdi batzuk jateko aprotxado, da mandarina zati batzuk sobra denak. Zerako gozuak. Beitxu, hemen jarri dutolan dekorazio gisa, gaieta birrindua gainetik, mandarina atal batzuk, eta holan mugurdi batzuk dekorazio bezala. Baina, jarrizeke bakarrik gaietia, bakarrik frutia, fruta bat, fruta beste, etxeti dauko zuena, nahi dozuena. Hau prest dau, eta ointxe,
Ba, hemendik atara, eta zerbitzatuko. Hemen hau desiatzen probatzeko zen moduz geratzen den, ba, mascarponea, frutakin, azkenean. Lehiaketa baterako edo izango dan ez dakit. Ez dakit hor televisora jonako zen lehiaketa horretara. Nik uste dut, izango dela gehiago tradizionala. Bai, eta igual esango ez da bilago, euskaldun bat Italian, mandarina sasi tiramisu bat eitzen. Beito, ni, ez da izu, behin baino gehietan aipatu dut, hori liburua Lagun Palestinarronena, sukaldaritzakoa, eta berarekin, kosinatzen ibili nintzen egun batean, berak esatezuen, bai, zelengunean ikusi nuen humus bat eitzen, olibakin da humus beltza, eta ez da izan, da nik, ez da, bueno, kontua da horri ez dira jozula ditu behar humus originala. Hori da. Esan behar duzu dela, humus bat... Sasi humusa, mandarina sasi humusa. Ero zer dan, baina hau da, beste postre bat. Hori da. Dituko dugu beste izen bat. Zezan, ez ditu tiramisua, tiramisua ditzen dugu, ideia bat iteko nundi doan gutxi gora. Askatasuna apur bat eta kreatibidea apura da esukaldian da aldaketa. Hain laukia. Bai. Nik uste dut Danian irikia hori izan bada. Hain itxia, ez da. Hori da. Berez, igual botako txalan gaietatxo, gainetik apurtxoa bakarrik, Biteli, jatetxetan da, gehienak ero izoski batekin laguntzen dute. Bai, babitu, nik ez dakat izoski. Honi zer ez, baina galdera da. Zer galdera? Ze izoski, frutana, Frutana, igual bat. Bai, frutana. Bainilla ere zan gaizki jungo, baina bai, fruta. Baina, bueno, frutakin gabizen honetan, adibidez, limoizko bat olan kontrastia itxeko ze mandarin azkenean gozua da, eta mugurdixak, bai? Txetxetzen, limoia gero ni daukat. Limoia gero daukazu. Bueno, beste gauza bat edo botako zau. Menda izoski bat olan gainera, berdia, koloriakin, zaporiakin, freskotasuna, behitxu nola esaten da, Alberto, bai. Venga, bla, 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 eta tiramisuak guri itxoiten. Hau behitu, hau argazkirako utziko, zuretako hau. Behitu erakutzen gotzuet. Hau da, gure mandarina sasi tiramisua. Nahi duzu mugurdi bat edo mandarinakin ondo zoiaz? Aurrena ezer gabe. Aurrena ezer gabe. Ezer gabe. Venga, proba iso. Xina batera. Hola, xe. Ze, ona. Ero, ba... Gauzua, Agian urrengo elkarteko farinan, nolako bihurrikeri bat inbardunik, Bai, txarkanean freskua da. Gozua da. Eta fruta jaten gaude, osasuntxu da. Claro, eguneko fruta pizak bai, hemen barruan doiaz. Eta gero zu gainera, bai, frutakin ekarri duzu... Zitrikoekin jarraitzen dugu hemen. Gaur fruta salia gabiz, Total. Esan bezala, gaurko bi errezetak etxean egiten baituzue, C vitamina gora altzatuko zue eta indar berrituta aterako zaete. Hoxe baiet. Hori bai, hone fruta bauka, baina... limoia badau. Baina hau potentea, oso potentea. Limoia bai, baina limoia baino gehiago azukria ikusten dut. Azukre pilea bat. Ingo una limoi krema kopa merengearekin. Aztakeri bat, bai, limoia bai, zukua hemen daukat, 80 gramo, eta ezer gutxi gehiago erabiliko eguna. Baina, bueno, nola egingo dugu limoi krema kopa hau. Lehengo, limoi krema iten hasiko gara, horretarako arrautzako ringoak eta azukrea irabilatuko ditugu, eta hor limoi zukua botako dugu. Zua emango diogu, eta 80 gradu hartzen dituenean, aterako dugu, eta mauka batean sartuko du. Jarraian, merenge italiar bat egingo du. Eta osagai guztia prest ditugunean, muntatengo du kopa batean. Hau da, limoi krema, galleta purtuak, limoi krema, merengea, gainerre, eta agian galleta purtu gehiago. Gehiago. Ondo. Gehiago. Ondo. Berez, italiatik maiabiara. Ez que izaro maiabiakoa da. Eta berak badalka dizka bat. Dizko bat arrazuen limoia. Limones en invierno, bai. Eta horregatik. Vale, a ver, pentsatu behar du zein zan zeinentako. Vale, hemen dauzkat. Osea, hemen dauzkat, azukre, 3 azukre dauzkat. 3 azukre motak. Bai, 3 azukre. Ze neurri dau edalontzi bakoitzian. Hori da, pentsatu egin behar du. 3 arrautzako ringo. Bai. Eta, bueno, nik ustot, honena izango da katumin gainarekin, miserablearekin. Baitu, nik limoizukua, eta, bueno, nik limoia geixen bat erabiltzot kosinatzeko, eta... Edo, bueno, kopak eta itxe ditxugunien etxean, holan, xaflatxo bat botatzeko. Baina, bitxu, nire bikotia edez, limoia holan jaten daue. Normalian, eskatzen dauen nean, edari bat edo tabernaren baten da doianian, eta zerbitzatzen dutzie,
ura hartzen dau da, holan, sati... Azala eta lana. Bai, da, pila, gustatzen dako, limoia jati holan. Sati desberdinetan da jatie. Niri azala lehen asko jaten nuen eta gaur egon, eta ama beti guartzen, zuk zenbat limoi azal jan ote dituzun, hori, balen, mostoa, ez? Guk, gure nio batzen naiz, gure freskagarriak eta esken nituen, ez hitzaizkigun gustatzen, baina gu gaztetan, gurasoekin ero tabernara jute baina, guk beti mosto. Eta mosto beti limoiakin da olibakin. Oliba nire anaiari eramoten nion, eta limoiak niretzako. Eta nik zenbat limoi jan eten dudan, eta ia da, limoia eta limoia daude. Hau niko itxusia dela, eta hainek usten da. Hori da, zure aman hortukoa. Aman hortukoa, hau da, holan hartuta. Ez dakit zure aman hortuan, limoirik eratuko dien, zeranak txorienen da. Pilo bat emoten ditu. Ez limoia, eta zen laranjak. Aurten benetan, eta urpila batekin, eta oso goxuak benetan. Bai, limoiak, limoi ondoak berez sortu ziren Txina eta India artien, eta gero arabiarrek ekarri zituzten, Mediterraneo aldera da holan, da gaur egun, Europa da ekoizla hundixena. Bai. Berez, milioi bat, 200.000 tona ekoizten die urtero. No, batzu badie horrek, Batzu badie. Zure aman hortukoak erdixak. Horren beste ez, baina dozena batzuk, bai? Gaina, iten du, dauko atal batean, nola da? Limoiak eta ero baukau bat ematen dituena limak. Baina nik uste zuez berdina, baina limak ematen ditu. Bai, Eta ero laranja. Laranja, egia esan lehen urtetan laranja niko... Garratza igual. Ur gutxi, azal pila bat, aragi gutxi, eta zaporea nahiko mikatzak ziren. Oin, egia da, oso laranja gozoak ematen ditu, aragi askorekin eta azal gutxirekin, eta oso goxuak. Bueno, hemen, behin arratu ditugunean, zuritu ditugunean, gure arrautzak gorringoak azukerarekin, oin inbar duguna da, temperatura honi igon, baina poliki. Azkenean nahi duguen, 80 gradu baino gehiago hartzen baditu, moztu ingo zaigu. Txoinez, igora, saldu igual txorien eta raize, igual zarantzaukiko daue, zuritu esan dozunien ez da zuritu azalak endu, baizik eta txuri bihurtu, txuri kolorekua bihurtu. Bai, hori teknikoki hostele izan da blankear. Gorringoak bizkotxo bat egiten dugunean bezala, zue bizkotxo baten arrautzak eta azukrean hasten dituzue, ondo hasten bazeta ziren laranja kolore daukate, joaten zarete ematen, eta hori gero bilakatzen da, holan zuritu, kolore horiska hartzen du, berez, kolore hori hartzen du, baina hori esaten zaio zuritzea, ez du azali, ez du hemen, ez da zuritu. Bai botako dio dena honi, da, hoxe, honek ematen duen, limoi azalak ematen duen sabore guztia, pixkat. Eta aldala barruko zuria, zema gauza zurik ino, barruko zuria ez digu botako, ze horrek bai egiten duela pixkat garrastu egiten duela. Holan, kanpoko geruzatik. Bakarrik azala. Bai, eta gero gehien. Bakizu nik, 15 urten daukanien edo inauen lehengo errezetia gabonetarako, holan, postretxo bat, eta inauen erako limoizko kopa batzuk. Lagun baten etxian, holan, txerrikeri bat berakin zaben behin da, nik eskatu notzen errezetia, eta hori inauen, eta bakarrik izan zen limoizko jogur bat, eta gero esne gozokia hori krema handatorrena, da hori nahaztu ginen, holan, limoi apurtxo batekin, eta hori zerbitzau ginen limoi kopa bezala. Eta gure gurasuak ez dakit igual, 15 urte zaukogulako edo 14 da, eta esan zaberako, ose ona ez dakiz, honek, askoz be dotoria bak, da ziur, askoz be hona bak. Samingosoa egiten da, holan, samingosoa bada postre bat hor Nafarroan da, eta hori egiten da, holako esne gozokia, limoi zukua eta limoi jogurra ero uste dut izaten, eta beti hori gaieta apurtu pixkatekin ateata, eta gozoa da, oso gozoa. Bai, horrekin ingauen. Da nola esaduzu deitzen dela? Samingoso. Samingosoa, bai. Sartu interneten, aurkituko zerbait bada uste dut, eta ez da dit inoiz txorienen ez dugunen samingosoa. Hemen nago, termometroarekin, eta hori, 50 doa, hemen kontua da, 83 pasatzen bazaigu, moztu ingo dala. Espadukazu termometro bat, ikusiko zue, loditzen jungo dala krema hau, gehi ez da loditu behar, da hemen behin baino horietan aipatu izan dut, Gero ingo dio golako marra bat, eta geratuko da ondo banatu. Oraindik falta jako. Bai, 54 goz. Eta gero hori, merengue italiar bat ingo du. Merengue italiarra, da, azkenean, zuringoak horra arrotuta, eta almibar bat, 126 gradutan, eta horri ere erakutziko izuet, termometro horik espaukazue, guri hostela izan erakutzi ziduten moduan, zein dan puntua. Bola puntua ditzen zaio. Ez globo puntua, bergatu.
globo puntua. Eta, bueno, aipagarri xabe bai, limoi bat aukitzen badugu, aprobetxauleke dana, ez? Azala, mamia eta sukua. Baiz, bueno, asixak, noski baietz, beste limoi batzun dago, da jendiak bai lehortu itxeitxu, da horrekin bai itxeitxu errezetak. Eta niri, errezeta bat beteta da bitxia limoiaekin, ze beti igual errezetak gozuetan erabiltzen dugu, atzospintzeko entxalada bat edo olako zeo zer, ez? Eta herrialde arabieretan, daukate olako fermentatutako limoiak. Bai, inkurtituak, hori bai, ospinetako limoiak. Eta orduan, itxeitxustena da, limoiak hartu, laurdenetan moztu, gatz pila batekin jarri, olako poto baten, eta ur beruekin eta ospinekin gorde, eta hori gero, hor bai jaten dela azala. Eta bai biguna jaten geratzen da. Pentsa jaten, zapore bat oso bitxi manik Marrakaxen proba nagoen, sukadaritza eskola baten da egon nintzen, eta bai, pentsa jaten oso bitxixa. Bueno, almibarra denbora beharko duenez, da guri denbora joaten nahi zaigu, hau, jarriko dutoin irakiten, eta esan dakoa, horrek ondo murriztu behar du, baina oso ondo egongo dala hemen 5 minutu gutxienez, errez. Eta ikusiko zuek, gero azkenian, hasieran burbuia txikitxoa dira, gero burbuiak olan potolo moduan itzen dira, eta gero erakutziko dizuet, jakiteko inda dagoela da, sartzea behin puntuan dagoen jakiteko, sartzen duzue, bitxadera erolan, putzi egiten duzue, eta atatzen dira globoak hori ez da xaboiak initen dien moduan, holako globoak ateratzen dira. Oso polita da, benetan, ikusiko zuen. Eta gero hemen, izango dela bakarrik zuringoak, beste azukre 170 gramokin hemen jartzea. Arrotzen eta ondo arrotuta duenean, hau bota behar zaio, baina beti, hau, ona eta poliki. Baina hori ikusiko du. Honi, oin izango izuet, zeman falta zaio. 83 urbil dago eri. Bai, hau, ya lo ditxo dau. Eta oin ez dut esan, laurpen uste, baina gurina bota behar diogu, ona, ateratzen dane, oin, 80 gradu hartzen dituenean, zutatik atera, eta gurina botako diogu. Baitu, 37, 38, eta ikusten duzu, baitu, ze gorputza hartu duen, bueno, hau, 0, eta ja, bera, nola geruzatxoa atza? Ba, honi, 60 gramo, gurin. Hau, hemen, ondo naziko da, eta esan dakoa, hau, behin, batu zaigunean, ostutzera jungo gara, eta hemen jarriko dituguna da, 3 gorringo hien, 3 arrautza zuringo, 170 gramo azukre, eta honek egon behar du oso ondo arrotuta. Bien bitartean, hau murrizten doa, eta hau ostutzen doa. Bueno, temporaik esken neukanez, globoena egin dut, oderrek horrezaten dena, baina grabatu du, ikusi, putzein da. Nola ateratzen dien globotxoak. Hemen dauka limoi krema. Oso ondo. Ja, gorputza hartu duela. Hori, geruzak esan dozu inbizula edo oinarrixa da? Geruzaka, bueno, geruzaka ez. Oinarri bat hemen. Bai? Ja, galleta batzuk hemen. Ze ona. Nik limoizuko bakitu ezetako erabiltzen hauen. Txikitan eta udalekuta nolako tinta bezala idazteko... Ikuste, sekretuak idazteko. Bai, hori eskutitzak eta idazteko. Inozu sekula? Bai, hombre. Huere txikiak izan gara, inoz. Hemen, txikiak, gazteak, barkatu, txikiak jarritzen du izaten. Gazteagoak, hori barkatu. Ba, orain, galleta batzuk egin hemen, eta merengea. Hartu? Ai, zopolitxa. Pak. Merengia bebai gainera, gero da, egoten da aukeria erretzeko, ez? Ez da merengue hau? Hori bai. Hau ere, danak erretzen dira, danak erretzeko da. Italiarra ere, esan zetan erre beharko, baina... Ez, pentsatzen italiarra etzala erreten. Ikusiko zuze. Ikusiko zu, toke artistikoa. Eta barain. Ezerre, zengo da hemen pixkat... Jo, fruta jateko, zema gustatak gaten fruta jati, Bai, hemen, holako posta gaur dana fruta jandut. Bueno, behitxu, txak, eta hemen daukazue, gure limoi krema, kopa merengearekin.
Eta bi koiarekin, probatzeko. Hala ere, hau, bomba da. Egun berez ixetarako. Bai, neurrian jateko. Eman, Patri. Bueno, banik hartukot, a ver. Galleta berrapatzen duzun. Apur badanetik, euka limoia, galletia, eta meringia. Bauka limoia saporia. Bikaina. Eubako limoia ze hona dira. Eta zuek, eskerrik asko rizatarren, ondo pasa, eta bakizue, hemen etorrika, datorren hastian.